Bueno, irudetan ikusi dozuen moduen aurtengo Andramari eta San Roque jaiak hemen Gernika Lumon errekatik etorri die eta horregatik ikusi dugu baltzen igoera errenteriko zubira arte. Hemen eure eskumetara daukegu Janire Garzia. Janire, ze moduz? Ondo. Janire gaz, gaur hemen nire atzien ikusten dozuena, hor aldatzori, geube bajatu ingo dugu, gaur bajada egune da, Andramari bizperie eguna ondixe, honek Gernikarrak pixkate berezitxue die, zurisko torten die, boda bat ajungo bazin moduen, ni baltzesko torrina, ze hori aldatz dana bajetako, iserdi asko botako da azteit bai gerriko jaten. Bueno, Janire, galderatxu batzuk egin guzuz, da? Bai, venga. Edarto ba, guazen ba. Festa egun hauetan, hau hotza. Bueno, jefik itxaksok ezazte euskeraz enbidizela elkarrizketak, baina baltzesko torrina da horretxik gaur erdera zingo lehengo elkarrizketie, hemen Granadako lagun batzu daukeuz. Contarnos un poco, ¿qué sabéis, qué conocéis de Guernica? Pues hemos estado viendo lo que es el árbol de Guernica y la sala de junta y todo lo que compete lo que es al tema este de Guernica, ¿no? ¿Y ahora en fiestas qué haréis? Pues ahora va a vernos unos chacolines y a pasarlo bien. Muy bien, a pasarlo bien. Gracias. Guernica Internacionala da bai, Granadakuk eta oin frantzesape bai. Contarnos un poco, ¿cómo habéis venido aquí? Estamos viendo de Toulouse, detrás de los Pirineos, y estamos de vacaciones aquí. ¿Cuánto tiempo? Debía ser 3 días y hemos subido de la fiesta y por eso nos quedamos un día más. ¿Sabíais que eran fiestas? No mucho. ¿Sabéis lo que van a hacer aquí ahora? No, pero hemos visto muchos mundos o hemos sentado aquí como nosotros. Edarto, eskerrik asko. Sekulan nekerik ez, huergan da, beti barrez. Humorea, geunea da, euskal egitea. Sekulan nekerik ez, huergan da, beti barrez. Oia siga zentretan, Granadako genti, frantzesak, Toulousekuek, Gernikar batzu beto baduguz, pixka kontau. Asko aldatu dago itxurau, pixka jentia izateko zer da hemen eitzen dana? Ez da aldatu ez ebe. Lehen behitxe zan auto, inbe bai. Baina lehen esan dozkue pasakai ez hau, jaitziera hau, askoz geldixau haitxe salazta. Bueno, baina oinbe ez da, oinbe neko astiro egiten da. Zue, meseta esari egun baina? Bueno, mesatara lehen joate ginen, gaztiz egin genien. Urtien zier jute sarie? Urtien zer gutxi. Gazu? Neu egitxitxu. Ah! Bueno, Andri deukezu, men zemat urte zauz ezuek eskondute, Hogeita 55. Bai, Mesetek pasauko zinien, bikarixotik, ez? bai. Hombre, orduen derrigorrez. Jaixetan zerritxeko azmu, zeda Gernikeko jaixetako onena eta txarrena, zer esan gentiai? Onena da, bezpera die. Jamen hasi, jamaitu artean ondo paseu. Da egunero, Egunaro. zurizko jantzitxe eta egurre. Egurre. Eta txarrena, Txarrena guk berulez lanen biule. Hori de txarrena. edarto, ondo pasau. Bueno, bardin, agur. Argi ikusi nuen atxatik pasatzea Tasunaren dira gertoaren argira Bueno, Santi hemen daukegu, esan lehike Benidorren dauela, baina ez, Gerniken da, Santi, segaitxik, hau posturi zer dalata? Graba mi equipo. Equipo, este es mi equipo de la trainera. Este es mi equipo. Ze pasau jatzu holan amaitzeko? Goizetik etorri gara jatekue, eta ondo pasa gara 4 lagun, 5 lagun. Elegante pasadu, gaurko egune eta gora Gernikako jaizek eta aurrera. Nungu sari ezue? Muntekarrak, opai! Gorako Gernikako jaizek, trakatra! Lotxatu ize? Zer zan deko zuen izena? Zan izena. Be altu esan. Lantz? Lantz. Zer da gehizen guztetatxune jaizetatik? Eta gehi. Jogiuak. Da zuri zer da gehizen guztetatxune jaizetatik? Ba, bolandaria. Landari eta gitxi zen?
Irlandan San Roque txugunien jaize, bigarren urte, zeberat izen zan, ordu begarra nien ez da? Ordu bi euki basan ina Gernikeko jaizetako pañuelo pinitxu euki ban ja. Zuretzako zelan aldatu de bajadi edo kale jirau? Jopillo bat, lehen esan izeten nolan, lehen esken basatez moden bajatzen denak, den bajatzen ginen astiro, biribilketan eta sakatu barik eta nahiko ondo bai, onlar arrapaladan doaz danak, ez da gauze bardinen. Niri lehengoa gehiago guztetai atan bintzet, asko begitxau. Ze botetezu faltan, Gernikako jaizetan? Gernikako jaizetan, San Roque txugune nahiko galdude, lehen kuadrile gehiago gote ziren, jaize bestera bateko aixetezan, jente gehiago juntetazan, zelan da disfrazakaz eta horretaz guk kuadrile guztizek urteta egin duen, ez bakarrik jantzitxe, baizik eta bera zelan izatezan konkursorako edo horretarako asko behar gehiago gotezan. Eta gero bajadan be herrize gehiago izatezan, ez bakarrik banda bat, herriko neskak edo kuadrilepe bai egin duen geure juergatxo, geure konparsak edo bai oinolakorik ez da, joan da. Zer da, zure lehengo urtie bajadien edo urtero itxezu? Urtero. Pagi eta dana, pagie bera bajatu de edo niño pagie motetxue, berdine? Pagie, berdine. Jaizetatik eizen guzteta jatzuena zer da? Goitxiberak arradie. Barrakantan ibiliz, goitxiberak! Ze lehengo urtie zuena bebai bajatan? Bai. Da zelan esperientzi ze, politze da, berriro itzeko da? Jende asko! Bakizue dantzan eitzeko bajadie dala, eskorrika eitzeko ez da? Gukorrika! Horretarako deno gara beharrezko. Hemen aurrean zaudetenok eta hemendik urrun zaudetenok. Etxean eta kalean zaudetenok eta etxera eta kalera ekarriko zaituzteguna. Fosa ezazue eta indarrak berritu. Ez dira desanimoan sartzeko garaia. Etorkizun burujabe eta justu baten alde borrokatzekoak baizik. Gora Gernikako jaia! Felices fiestas a todos. ¡Gora Gernika! Iñaki klasiko bada ja hemen Oizmendi telebistan, berak ezautu nau eta hemen ja lekue, ontxedi 8 eta laren 6 erdizitatik ja leku hartzen. Ez, haritxo, geretxo, torgara edo 6 erdiz baina belitxo, hemen gauz. Fanfarri da, pasakai da, ez da, edarto? Bai, belitxo. Pagi da zelan, motetzezue pagi da, zeuen umiei edo zelan doi asuntuek krisi denporan eta? Pagi da, apurue bai, datorren nien etzera.
Gero setiembrie, iraie gogorra izango da, baina honek Andra Mari egunek aprobetxau behintzet, ezta? Honek aprobetxa topera. Eta datorren hili be ez da txarra. Datorren hili be jai asko dago. Bai, ametik bultatxu, hemen bultatxuetan jai asko dago. Aprobetxau onbida. Dana, atope. Edarto, ondo pasa. Askoin, gero, bierra askoin gero. Askoin dakuzazu. Bai, aprobet bai. Agur. Bueno, hemen Begoña eta Irati beran lobatxo daukaguz, hemen pintxurak agiaz, gaur bezuek elegante etorri zarie, kolorida, ezta? Ba, kolori hemen bitu, hemen dago kolori guztizek. Ba, etorgari bermiotik. Honegaz, ba, buelta datxu beten moten. Da, topagari, eskari akorda bertoko zaizet izen ipez. Jakin bez? Bai, jakin, be, akorda bez. Etorgari txiki parkera. Bai, hemen dago ondan ambienti txiki parkastu jasku, ez da Irati. Bai. Zeintzu dio biek, Gernikako jaixeko bermioko, Diferentiek. Ba, herri danatakutiz ona. Horein ni bermiotarra lez besan bitzu bermiotarrak. Bermiokuek. Esari etorri zurizko jantzitxe Irati, zurizko? Ez, maonesko, bermion maonesko. Da ondo topaten dut, leko bako txan, ba... Uniformi. Uniformi, bai, hori. Tio bi butan da ibiliza Irati? Bai. Nazelan, ondo? Bai. Nun ibilizara? Ondo pasaro. Tio bi butan ibilna. Katietan. Bai, gero beste baten zorgine daun lekuen ahi karatu inge. Bilurre motetu zorgine. Bai. Hemen daukeuz Gernikeko etorkizunu hemen daukeuz gaztiek. Bizka kontau zer da, ez? Gernikeko jaisek zedauki ona, zedauki etxarra. Ba, jente asko biltzen guamen eta goitxuberak eta danak ikusten. Giro, derra. Eta txarrena? Ba, gero amaitzen dien dana zikin dut eta txarto. Bai, ez da? Bai, herri ze zikin gelditzen da, zenin. Zer esan jentiai samarrak eta nora bota bidita hori dana? Basurerara, da bakotxa beren kolorera. Bai. Hemen oin zingo zue, geldi-geldi ingo zue, bajadie, jaitzieri edo? Bai, danan martxan, berantxa, bague, berantxa. Segidun bilo da, tio. Edarto, ondo pasa? Bai, eskerrik asko, bai. Aldatu de urtietan bajadie hau. Bajadie guztatu zen irea bajadie. Horraik goten gana zamen begire. Bai, politia da bajadie. Zein da, urtietan berdinein da, zeizeten da, ointzel jendie lasterka itzen deu, esaten da lehen dantzan etxe bajatzen zara. Hain bez salto-saltoka eta bajatuko die. Bai.
Ikusko zuen, mehen basauze zeupe. Ikusiko zuen. Bueno, ez da hitze... Jai hauek dirauen bitartien zer da, geizen guzteta jatzune jaizetatik. Eta gehien guztetan jatena da, lehenko meseta da. De gero mesa hostien urten da buelta txutemon, da familizia segon, gehien guztetan jatena. Ze botate zu faltan, igual programazioan edo jaizetan, ze faltetan? Betxu, niko sarranaz da, niko ja tranquilidadi gure dut. Guazen alegeraki, bide handian beti, guazen beti. Guazen alegeraki, bide handian beti, mila sori iduri. Guazen alegeraki, bide handian beti, guazen beti. Guazen alegeraki, bide handian beti, mila sori iduri. Bueno, hemen ikusten dugu erraldoiek oso importantie die eta baitxe buru handixe bai, pixka konta iguzu zelako bierra da hau eitzen dozunean. Jo, da gogorra benetan, ze honek pixo asko deko, oso altu edalez, hemen ekilibrizo mantenu da, hemen beste jente bidez, bueltaka da, hemen golpi motetxu, da oso gatza da, ekilibrizo mantenu tie. Da, benetan oso bior gogorra da, gana onako baten karniketzako dela, bizperagune, oso gogorra da benetan. Da dantzan da itxezu bai? Hombre, intenteu bai, baina beste jente ez gatza, oso gatza. Edarto, bueno, oin deskantzau. Bai, deskantzau biko. Venga. Eskua egin daigun dantza, dakit nahi dezula, ezetzik esan. Asko nahi dirazula, enteratu nintzan, nik asko maite zaitut, dudarik ez izan. Dan ere pozata, hau da txoramena, bilatu datelako, olako laguna. Garai batean asko pentsatzen ez nuna, logratua da dukat desio nuana. Hemen daukeuz, neska elegante batzuk arrapalada baten egin dabe jaitzieri edo bajadie pixka kontau zelako izen da. Bai, lehengo txupinazoa monda bieta aldatza segiduen korriketan. Gero Merkurio plazan egon gara horre buelta batzuk emoten, da gero kale jirati zen. Kale tartetik kale jirien guta onarteldu gara dano atera. Eta emetik hor jente pilo bat eta ibili da eta dantzan ibili gara. Dantzan ibili gara mendik. Zer etxeko asmoe daukezue jaixetan? Mozorratu eta goitziberak ikusi, kontzertuetan egon eta barrakanan ibili. Eta ondo pase. Entrenau izarie jaitzererako, bajerarako? Apurtxu bat, baina ez gara gonain beste prepareta. Eta zelao zapatillak eta ekarri zuen? Deportibak. Normalak. Deportibak ondo korritzeko. Bai. Izerdi asko eta zue, izerdi asko? Bai, bastante. Eta zurizko, ze haitxe zurizko? Holan da emeko auturie. Holan juten gara. Betitzen gu holan. Edarto ba, zuen kuadri zelan ditzen da? Gure kuadri, talde honetan zerririk ez. Bueno, esan, ondo pasako Gernikeko jaizek, ia. Ondo pasako Gernikeko jaizek, ia!
zer da, lehenengo urtie parte hartze zuela bajadien edo urtietan ez? Bai, urtietan. Zelako esperientzi zeizen da? Jo, oso... Bai, politze da hori, baina gogorra bai, jenti eta holan zakatzen eta goten dalez, ba. Zue, ibilbide guztize edo bakarri bajasatzen? Ibilbide guztize. Bai, bueno, zelan hasi da nortik gotzi, guarditzik edo hasi gara, por si acaso, ba. Zapaldutzue edo... Zakatu. Dantzanen zue edo izen da bajada? Ez korrikan denbora guztizen. Bueno, zer da gehizen guzteta jatzuena, jaizetatik? Hombre, barrakak! Barrakak. Eta gitzien? Dana guzteteak. Tienengo egune igual? Bai. Zer lagunek azpasetako egun guztizek gogoz? Bai. Pagie berdin jarraitzen dugu urtien edo bajatu inden? Berdin. Ligetako moduen? Seguru? Bai. Ba, ondo pasa. Eskerrik asko, berdin. Bueno, Janire, gaur bintzet egin dugu lana, oin zoze jauziko da, ez da jateko. Bai, nahiko ingu, osake ja gaurko zamaitzugu, osake... Bespera egunek hause mondau, bixer, geixau, ia honez esatezkuen. Hola!